Eta, orduan, zuek gero barkuen nora ailega zineen? Hori ez dakizu. Zuek geroan Frantzien egon zinenean, Donibane Garazin egon zineten, ez da? Ba, esan doztezu leku biten, lehengo zitadelen. Bai, gero, gerrea hasi zanean, eroan gendu zen armendaritzera. Ze ja militarantzako prestatzen egon ziren. Fuerte bat izen zen. Bai, ze lehengo lekua hori fuerte bat izen zen, ez da? Eta ja, gerrea hasi zanean, gerrea azteko zaunean, bestera beleku eta armendaritzera eroan gendu zen. Eta zeak ordu deko zuangoa? Zenbet denpora inzen duenan? Urte bi. Eta zelango zanan, egun beten kasureko zer egiten zen duen? Goizean altza, eta zer izeten zen egun beteko rutinea? Goizean altzeu, eta jantzi, garbitute jantzi, eta armostan, txokolatea. Egunero txokolatea, doemekaten kafesnea. Eta gero eskolara. Andereñoak bere zuekaz joan ziren? Bai. Bueno, polizienek gubaixin gerora joan zen. Eta gero, polizien etorri eta gero, gizona gerora betor zen. Eta polizienek zuekaz egon zen hor? Bai. Eta han egoala bere andereño beharra iten eban? Bai. Berak klaseak eta emoten ebazan eskolan? Bai. Andereñoak egon zen, oin ez dakit nik zen bai hainbet. Gurea zen Rosita. Eta eurek andereñoak bere euskaldunek ziren? Bai. Eta gero, euskaldunek eta erdelunek banan dute. Eta eskolak eta zuek zer euskeraz emoten zen du esan edo erderaz? Euskeraz. Euskeraz. Euskera jakin duenak, euskeraz.